Hau buruko mina. Eta zer da hotxa hau, tio? Berdin du labur metraiakin jarri bar naiz. Eta eske ez dazkak ideiak, tio. Hainbeste denbora gauzak iten, labur metraiak iten, bideok iten, eta ez dazkat ideiak. Ikus dezagun, 5 egun gelditzea lehiaketa bukatzeko. Lehenengo puntua kontuan hartu beharrekoa Andoain mailan egiten den lehiaketa bat dela, beraz Andoain agertu beharko du. Badakat, bidaiatzea asko gustatzen zait, baino zergatik. Beti etxera bueltatzeko aukera daukatelako, eta nire etxea zein da? Andoain, ez? Irakurtzen ari nintzen. Ez dakit zein, tio. Labur metraia egin behar dut ez dakat historiorik benetan. Eta 2 egun bakarrik gelditzeia. Historio bat behar dut. Historio. Eta ez dakat. Agian, dada hauek botatzen, aurkituko dut zerbait. Hau eta hau jartu. Uste liburuan horrelako zerbait irakurrietela. Larramendik bizirik ez zuen idazlan askorik argitaratu ikusteko aukerarik izan. Bera, baina momentutxo bat, zuek oraindik ez duzute Tino ezagutzen, ez? Entzun nuen orain dela aspaldi, internetetik Mitik webgunean neska bat ezagutu zuela, eta hilabete batzuk egiten egon da gero, berarekin jun zela beste herrialde batera. Zeran Tino? Esan aspaldi ez dutela ikusten, lehenko ikusi nun kalian, eta aurpegi ona ez ekamentzaten. Eta entzun nun esan ziaten, baitu gautzala, ez da izergati, baino... Nire ustez jakuzak baitu zuen. Ez, alkaida baitu zuen. Zoze egingo zuen, zoze egingo zuen gai. Lasaitu. Nire ustez bizitzaz aspertu zen eta joan egin zen bilina bero. Egun batean txakur baten atzetik horrik ikusi nion eta laban behar zeukan eskuan. Eta gero gaina atxilotu egin zuela, ze ezagitzete bizilagun bat nogetik. Zula ezagitzete ze pasa, no? Nire bizilagun bat alatu zuen. Ez eta atxilotu induen, baitute ondala ebai, eta nire eguan kaliatik ikusi nunen oso arpegi txarrakin ikusi nun da. Oain egia esan, ez dut ikusten ez da nunen guan. Teoria zekin baten aldekoa naiz. Nire irudipenez, Tino, goiburuko festetan norbaitek neskaren batek edo mutien batek berarekin eraman eta abuso sexual latzak jasan zituen. Hori dela eta behatzekin obsesio arraroren bat hartu zuen eta behatz horiek
bere biktimei moztu eta behatzak lehortu egiten zituen. Behatz horiek busti nahian errekara botaz. Tipo majoa zen. Humila eta kirolaria, bai? Lerrin da bukatzen zuen frontoian. Pilotan jokatuta gero. Goitako baten sekostar dintzen. Baita eman zuen, zain, no? Eta geroztikan, etzan berdina izan. Zizan, jendia hiltzen daula. Hor, behatzak eta mosten zituen eta hortzekin batera zapi baten sartu. Gero, ibaira botatzen zituen oik. Ez da gize erakutsi zieten ingeles oik. Etzun oso ondo bukatu horrek. Ez, egi esan. Bai, Tino. Nik bere garaian bertso bat idatzi nun behataz. Tinok bizitza triste honetan hezkuntzik ez du ikasi. Guztia lapan gora izan du, horrek dio irabazi. Ta tratu txarrak jasan dituta, izan du nahiko desgrazi. Ta hori guztia gutxi balitza, jendea hiltzen da hasi. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. Bai, esate buru lehendak, behin Tinok baitu egin zutela, eta ordutik ez zara berdina izan, zan etxetik ateatzen, ez da inorrekin harremanetan jartzen, eta ezagit, esateute, aita Larramendi bera akatu egin zuela beste batzuekin batera. Baina eguzkia itzaltzen denean eta eguna bukatzean, zein da benetan Tino? Musika bizitzen duen pertsona bat? Edo agian etorkizuna ikusten duen neska bat da?
Edo ez, agian Tino gazte bat da. Marraztea asko gustatzen zaion gazte bat. Edo agian gazte hau eskola asko gorroto du. Edo agian eskola bertan bere bizitzako neska ezagutu du. Edo zergatik ez, agian Tino ni neu naiz. Pino tocino, planta un pino y le llamas al vecino. Matematikan txarra genuen, etzun asmatzen kosino. Baina alare jatorra zen bai, etzen batere kotxino. Egia esan trastornatuta bizi zen bai gure Tino. No, si solo quería las putas palabras de